Barakaldoko BECen Retroklasika Bilbao 2014 erakusketa izango da asteburuan, antzinako kotxeak ikusgai eta ralliak ere egingo dituzte. Bertan da Iñigo Agirre, arratsalde on Iñigo. Arratsalde on Xabier, arratsalde on Euskal Herria, halaxe da, ha nolako ikusmina pizten ari den ibilgailu klasikoen erakusketa honek. Aurtengoa laugarren edizioa da eta herrialde ezberdinetatik etorritako 160 erakusleiho baino gehiago ditugu Bilbao Exhibition Centerren. Benetan altxor ikusgarriak daude hemen, kotxe antzinakoak, baina balore handikoak. Eta gurekin hemen Iñigo Ezkerra, tipo martxosoa eta motorzale amorratua. Bai, amorratua bai. Nori bururatu zaio hemen Bilbon horrelako erakusketa potente bat antolatzea? Nondik atera duzue hau? Bueno, orain dela 4 urte, zaletasunagatik, antolatzaileek erabaki zuten Bilbon zerbait berezi egitea eta handik aurrera, pues, hemen daude. Bai, ni neu ere harrituta nau, izan ere 35.000 pertsona gerturatu ziren pasadan urtean, iaz bai. Iaz, eta horrek esan nahi du, motorzale pilo bat dagoela hemen. Adibidez, kotxe hauek, etorri nirekin bertotik. Hau, hauek zer dira? Hau da Rolls Royce Phantom 3. Izugarria da, 1937koa da, eta bueno. Bueno, benetan zoragarria, handia, politxa, imajinatu ezazu zelako historia aukiko duen honek atzean, Bai, nik uste dut handia. Norena izango ote zan hau, eh? Ez dakit. Ez dakigu Ni hori. behintzat ez dakit. Kotxe hauek ez daude salgai, ez da? Ez, ez daude. Ez Bakarrik daude. dira erakusketa, ze, Bai. bueno, beste gauza batzuen artean ez daukagu dirurik erosteko. Hauek daude Torre Loiziagan. Ah, Torre Loiziagan daude. Bai. Eta bueno, ni badakit, etorri honantz, badakit, asteburu honetan ralliak ere antolatzen dituzuela, ez da horrek kotxeekin joaten zarie dotore, bideetatik zehar. Bihar egingo dugu, hirugarren pabelloa motor show bat. Motor show deitzen da. Bai, kart, kart cross, tracción trasera, speed car, eta Bueno, guztiz. mundu guztia gonbidatuta dago, bertora etorri mundu guztia. BECera gozatu, ze hemen kotxeak, motorrak, mila ibilgailu ezberdin daudelako. Zatiak be bai, orduan. Denetarik. Bai, kompleto. Eskerrik asko Iñigo, izen politxa daukazu bide batez. Euskitze, zu zeu ere animatu, bertora etorri eta kotxe barria erosi.